partida de la historia. Pagari, bueno, va, estamos al comunión. Mundo, mundo. Sorte a más una etapa muy interesante. Bueno, yo bueno, que me quiten la buena. Está bien, liga, pinza. Muchísima suerte a todo el equipo que hace una semana se regenera para ir a la fase. Empezamos con la historia. Hondo, hondo, bueno, Gogorra, que ha sido neural de charla, que está oso Gogorra, vaya bueno, ahora vengo vuestra. Somos con el verde, la pinza está bien para él. En Polonia, la pinza está bien para él. Bueno, tía, ánimo, ánimo. Bueno, ba, aurreko irudizetan ikusi izan aldo zuen bezala, apiriak amairuan, zapatu hartan, Eibarrak gerturatu ginen, eta hor grabo ginen zen entrevista pare batzuk, eta egun horretan bertan, ordu bitxerdietan abiatu zian txindularisak, eta karakatera heldu zian aurrian bost, bueno, eskapauta zoia zela, eta atzian pelotoia dana bat inda zoiala, eta, bueno, ba, oin ikusten egon gozarien bezala, holan pasu zian karakatetik, Hoy jarraian ikusiko zuen irudixetan bezala pasu zian karakatetik, hemendik esoluzetik, aurrian boskote bat eskapauta zoiala eta atzian pilotoia dana batera. Aurreko boskotean Euskalduma bat zeukagun eskapauta, Joni Izagirre izenekua, bueno, bera Gipuzko harra da, eta bere izan zara azkenean itzuliako garailea, baina etapia, bueno, apiriak amairuko eguna, ezeban berak irabazi Adam Yatesek, ezeban britainarrak, boskote horretan bebai. Si joian britainarra eta ba bueno karakaten holan pasu zian. Eta bueno, bideo honekin agurtzen dugu 2019ko itzulia, txindularitza, bueno bai, kirol arlo honetan itzulia ja agurtzen dugu urrengo urtera arte, urrengo urtean ikusiko gara berriz hemendik baratzen bada, edo bueno, ingurutik baldin badabil ikusiko gara bebai hemen kanal honetan. Orduan ba bueno, ondo segi, gogoro beti kirola itzen, oin guda datorla gainera goraldi honakin aprobetxau eta kirola egin, eta bueno, egongo gara beste bideo baten, agur!